Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Senide maiteok, gau santu honetan, Kristo gure jauna hinen artetik piztu den ezkero, Eliza santuak behin egiten die mundu zalabean dauten bere seme-alabei, elkarturik, erne eta otoitzean egoteko. Horrela, jaunaren hitza entzunez, eta haren sakramentuak hartuz, bere Paskoa elkartean ospatzen badugu, izango dugu itxaropen, harekin batean menperatuko dugula heriotza, eta berarekin biziko gehala beti eta beti jainkoagan. Eta orain zu berria bedinkatuko dugu. Egin dezagun otoi, jainko gure jauna, zure semea da munduaren argia, eta beraren bitartez eman diguzu zure fededunoi, zure argiaren dizdira. Bedeinka ezazu zu berri hau, eta iguzu Pasko jai hauetan zeruko gauzetarako suturik, arima garbiz betiko argiaren jaietara, iritsi gaitezela Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Kristo atzo eta gaur, hasiera eta helburu, alfa eta omega, harenak dira egunak eta menderen mendeak, berari ospea eta erregetza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Prozesioa sartuko.
Senide maiteok, Pasko deia entzunez hasiak dira jaunaren pizturaren gaurkotan behar bezala ospatzen. Entzun dezagun orain gogo eta kirol jangoikoaren hitza. Ikus dezagun nola lehenengo aldietan gero gure jangoikoak salbatu zuen bere herria, eta nola azkenak diren aldi hauetan bere semea bidali digu salbatzaile. Egin dezagun otoitz jaunak gugan bete dezan Pasko misteriotan hasi zuen salbamen ekintza hau. Genesis liburutik. Egun horietan, jangoikoa Abraham aztertu nahi izan zuen eta honela esan zion. Abrahamek, hemen hauzu, eta jangoikoa berari. Har ezazu Isak, hain maite duzun seme bakarra, eta zoaz morai lurraldera. Eta eskaini zaiozu errege opari nik esango dizudan mendi gainean. Jekizen Abraham, goizean goiz, eta astoa txalmatu bi morroi eta Isak seme berekin hartu, eta errege oparitarako egorra txikitu ondoren atera zen eta jangoikoaren esandako lekura zikoan. Hirugarren egunean begia jasorik lekua urruti ikusi zuen eta morroiak esan ziren. Zaudete hemen astorekin. Mutikoa eta biok araña joan, eta jangoikoa urtu ondoren onera itzuli arte. Hartu zuen Abrahamek errege oparitarako egorra, eta Isak semeari bizkarrean zioan. Berak sua eta ezpata zeramazkinen. Biak bidean zitoazela, Isak horrela mintzatu zitzaion aitari. Aita eta aitakari. Zer seme eta semea. Sua eta egorra baditugu. Nun dugu ordea bildoz erre beharra? Eta Abrahamek. Seme, bildoz erre beharra jangoikoak eratuko dugu. Aurrera jarraituz iritsi ziren jangoikoak esandako lekura. Abrahamek eraiki zuen aldarea eta pilatu egorra. Gero, bere seme Isak lotu eta aldarean egur pila gainean ipini zuen. Hartu zuen Abrahamek ezpata bere semea hiltzeko, baina jangoikoaren aingeruak hotsekin zion zeruki. Abraham, eta Abrahamek erantzun. Hemen hauzu. Eta aingeruak ez duza eskutik zure semearen gainera. Ez egin ezer, ikusi dut jangoikoaren bildurzarela. Ez bai didazu zure seme bakarra ere dukatu. Abrahamek begia jaso eta ari bat ikusi zuen antzean. Adarretatik sastrakartean lotutan joan zen bada Abraham eta ari hartu eta uraxe eskaini zien erre opari semearen ordez. Eta leku ari jaunak begiratzen du. Ezarri zion izan, eta gaudaraino ere mendi hau jaunak begiratzen du deritzen. Berriz ere, dei egin zion jaunaren aingeruak zerutik Abrahami esanez. Hala, ni jangoikoa, dio jaunak. Horrela egin duzulako, zure seme bakarra ukatu ez duzulako, bedeinkatuko zaitu, eta zure ondorengoak zeruko izarrak eta itxas bazterrak dagoen ondarra bezain ugari egingo ditu. Eta zure ondorengoak beren etxaien hiri atean jabe izango dira. Eta lurreko herri guztiak bedeinkatuak izango dira zure ondorengoetan. Nire esana egin duzulako. Jaunak esana?
zion Moisesi. Zer nahi oihuka? Esan Israeldarrei abia daitezela. Jasozu zure makila, zabaldu zure eskua itsas gainean, eta erdiri egizu itsasoa. Israeldarrak itsasbarruan sar daitezen oinik guzti gabe. Nik Egiptoaren bihotzak gogortuko ditut, ondotik jarrai ezaizueten. Eta aintzaz beteko naiz Faraonen bizkar eta haren gudari talde, gurdi eta gudarien bizkar. Ikusiko dute Egiptoarrek ni naizela jauna, aintzaz beteko naizenean Faraonen bizkar eta haren gudari talde, gurdi eta gudarien bizkar. Abiatu zen Israelko gudari taldearen aurretik zioan jaunaren aingurua, eta gero atzera itzuli zen. Lainozko pilara ere aurretik atzera itzuli zen, eta atzekaldean jarri, Israeldarren eta Egiptoaren oihan txabonategiaren erdian. Iluna zen lainoa, eta burruka hasi ezinik igan ez zuten gau guztia. Moisesek zabaldu zuen eskua itsas gainean, eta jaunak gau guztian haize indartsua bidali zuen itsas gainean. Lehortu zen itsasoa, eta urak erdiri egin ziren. Israeldarrak itsasoan barrena sartu ziren, oinik guzti gabe. Bitartean, urak ezker eskuin arresi zitzaizkiela. Egiptoarrek atzetik jarraitu zieten, eta itsas barrura sartu ziren Faraonen zaldi eta gurdiak bere gudariekin. Egun sentian, jaunak su eta lainozko pilarekin begiratu zion Egiptoaren gudari taldeari, eta zehar elkaratu zuen gudari talde guztian. Gurdien gurpilak koloratu zituen, eta doi-doi ibil zitekeen. Egiptoarrak oihuka hasi ziren. Goazen ihes herrian Israelengatik, jangoikoa beren alde uteta Egiptoaren aurka. Jaunak honela esan zion Moisesi. Zabal ezazu eskua itsas gainera, eta bihur bitez urak Egiptoaren eta alien gurdi eta zaldizkoen gainera. Zabaldu zuen Moisesek eskua itsas gainera, eta egun sentian itsasoa bere lekura bihurtu zen. Egiptoarrek ihes egin izan zutenean, uraren aurrez aurre aurkitu ziren, eta horrela amindu zituen jaunak Egiptoarrak itsas barrura. Bihurtu ziren urak eta estali zituzten gurdi, zaldizko eta Israeldarren atzetik itsasoan sartu zen Faraonen gudari talde guztiak. Ez zen bat bakarrik ere bizirik atera. Israeldarrak berriz oinik guzti gabe igaro ziren itsasoaren erdi urak ezker eskuin arresi zituztela. Egun haietan atera zuen jaunak Israel Egiptoaren eskuetatik. Israelek Egiptoarrak hilak ikusi zituen itsasbazterrean, eta jaunaren eskuindartsuak Egiptoaren kontra egin zuela ikusiz, Israel jaunaren beldur izaten hasi zen, eta herriak sinistu zuen jaunagan eta haren segurutzari Moisesengan. Orduan Moisesek eta Israeldarrek abesti bat kantatu zioten jaunari. Jaunak esana?
San Pablo apostoluak erromatarrei. Senideok, bataioz, Kristo Jesusi lotuak izan gareno, haren heriotzari lotuak izango gara. Bataioaren bitartez berarekin heriotzean obiratuak izan gara, Kristo egin artetik aitaren aintzaz piztua izan zen bezala. Gu ere, biziera berri batean ibili gaitezen. Izan ere, gure izate berarekin bat eginik, baldin badago arena bezalako eriotzean, berdin egongo da arena bezalako piztueran ere. Ezagutu dezagun gure antzinako gizona Kristorekin gurutze-itzatua izan dela. Pekatuzko izaera hau ezerezkoa gelditzedin, eta horrela gu geuro pekatuaren morrontzatik askatuak izan gaitezen. Norbait hiltzen denean, pekatutik askatuak gelditzen baita. Beraz, gu Kristorekin hil bagara, sinisten dugu bizi ere berarekin biziko gara. Izan ere, badakigu Kristo egin artetik piztu zen ezkero, ez dela berriro hilko, heriotzak ez duarenak gehiago agintzen. Haren hiltzea, pekatuarentzat behin betiko hiltzea izan baizen, eta haren bizitzea, jangoikoarentzat bizitzea da. Horrela bada, zuek ere, euki itzazue zeurun buruak pekatuaren hilak bezala, eta jangoikoarentzat bizia. Kristo Jesus, gure jaunak. Jaunak esana?
su gariaren bereikazioa, eta gero suaren argi horrekin ilunpetan elizan sartzea. Suak baita ere gogorazten digu, Jaungoikoa, Jesus, argia, fedea, horiek denak ekartzen dizkigu gogora suak. Bigarren partea da hitza. Oin ja, kredoa esanez eta eskaria diginez bukatuko duguna. Gaurkoan irakurgai gehiago entzuten ditugu, batez ere gogoan izanez, Israel herria nola atera zen Egiptotik, eta baita ere nola Jesus piztu zen hilen artetik. Eta gero hirugarren partea izango da ura bedeinkatuko dugu, denok ziurtatzeko gure batailua gogoan hartuz, gure batailua berrituz, eta azkenik izaten da Eukaristia. Atzo eta gaur orain arte ez da mezik ospatu, ez da Eukaristiarik ospatu, errespetatuz Jesusen heriotza gogoan izan da bezala, eta orain berriz ere ospatzen dugu Jesusen utzitako oparirik handiena. Eta orain senide maiteok egingo dugu ura bereikatzea dena, eta aldi berean gure fedea berriz ere aitortuko dugu. Berrituko dugu gure batailoan egindako promesak, edo gure izenean egin zituzten promesak. Senide maiteok, eskal ezaiogun Jaungoiko jaunari santu egin dezala hau. Ur honetatik bizi berrira jaioko direnak, Kristorengan seme ordeko egin daitezen. Bataio iturri hau, zure seme-alabak sortzeko, zure graziaz santu egin dezazula, Jesus, jaioko biziaren seme. Jaiko ahaldu zidun betierekoa, ager zaitez indartsu zure erruki handiaren sakramentu honetan. Bida ezazu zure seme ordeko egiten gaituen espiritua, bataio iturri honetatik. Jaioko diren zure seme-alabetara gure egintza apalez egingo dugunak, zure graziaren indarrez, fruitu ugariak ekar dezan. Jauna, zure semearen bidez
zien, esanez, hartzazue